Klitori maitea. Amodiozko hitzak apaldi bakarrean nahi dizkizut paratu zuri. Zorioneko ilargorri. Sumendizko botoi. Akordatzen bainaiz ezkutuan esitu nahi izan zaituztela mendeetan zehar. Zikiratua nahi zaituztela artean. Lotxagorritua eta liburuetatik desagarrarazia. Nola ez zaigu okurritu hau lehenago, eta esan hau inin bar da. Eta banekin formatu laburra zala, eta bajarri nintzen idazten, eta hasieratik oso pozik. Segituen kontuatu nintzen zeintzen euki hartzun ritmoa, zala zerbait inkretxendo jungo zana, zerbait motza izan bartzula, eta idazten hasi nintzenean, segituen kontuatu nintzen esaldi bakarra izaten nahi nula, eta esaldi bakarra sustentatzeko errimekin jun behar nintzala. Eta segituen hasi nintzen, pixkat bertso batean bezala pentsatuz, eta prozesu hori aurre eman nun, eta egia esan nahiko errazin nun, baina behar bada erraztasuna dago lotuta atseginakin. Atsegin ezin nunez, berehala hartzen zijoan forma, eta oso prozesu polita izan zen, hasieratik bukaerara. Bueno, ni konstiente nintzen, klitoriari idaztea prozesu polita izateaz aparte, prozesu ez dakit nola deitu ez, prozesu aberasgarri bat ere izango zala, konturatu nintzalako klitoriari zuzenean egindako omenaldirik edo zuzenean egindako pieza literariorik ez zinula topatuta, horrek ez du esan nahi ez dagoenik, badaudela, baina ez zegoela abundantzia hundirikan, eta ideia hona izatez aparte bazukola bere parte politiko hori, ezta? Emakumeen sexualitatea eta kasu honetan klitoria ezkutuan egondan denbora guztiagatik, gaur egun ere behar bada elkarrizketa gai oso komun bat ez dalako, eta idazten nuen bitartean ere konturatzen nintzen bazuela fondo politiko hori klitoriari idazteak. Narrazioan ni horrek idazten zula, baina nitasun hori ere gutasunakin nastatzen zala, eta azkenean emakume hori eskinitako gutasun bat zala. Eta orduan holaxe, bi plan horiek kombinatu zian. Oso modu politean bizi izan dut, zetik nik aspalditik idazten dut, eta idazten dut atsegin ematen didalako, baina testu honen laburtasunak eta sarean zabaldu du jendeari esker, harrera oso polita eduki du, adin eta modu diferente askotako jendea gandik, denak izantzkiate gauza oso politak, eta nabaitzen da giroan jendeari gustatu zaion testua dela, batzungatik, beste zerbaitengatik, baina oso harrera polita izan da, eta eskerrak eman zoriondu nauten guztiei, eta oso pozik, hori ez, nola esatea testu troteroa da, ez? Idazle bat entzat ez dago zerbait troteroa idaztea baino, zerbait eskuz esku mohituko dana, eta kasu honetan sareari esker abiadurakin eta motzean, perfektu. Polita da ere ez, maitasunaz hitz egiten ari geranean, egotea justo gutun hau, kasu honetan klitoriari idatzia dena, baina bere ezaugarri hori daukana ez, barrura idatzia dena, norberari idatzia dena. Eta zentzurtan polita dela, ezta? Maitasunaren terminoa berbizitzeko edo, ezta? Eta maitasun erromantikoaren historia guztiari buelta emateko ere, azkenean norbere burua maitatzearen garrantzia zohartzea ere lehiaketa baten bidez ez bada, lehiaketaren bidez. Baina hori ere polita dela, ezta? Ni gero horretaz ere pixkat beranduago konturatu nintzen, jendeak komentatzen juntzanean, eta esan hau egia da, ez? Ez da kanporako, barrurako da, eta polita da. Hori da polita jendeak eritzaitea, ez? Azutan norberak gauzak ditu eta kanpokoan pertzepzioa gabe ez da konturatzen zer egin duen, ez? Eta kasu honetan izan zen hola konturatzea, eta polita izan zen.